Bueno, arratsaldeon da eskerrik asko, ona bertaratu zareten guztioi. Apur bat gaia lurreratzeko, hasierako sarreratxo bezala, irakurringo dut. Aro digitalean sartu gara eta komunikazio sistema goitik behera aldatzen ari da. Sekula baino informazio gehiago iristen zaigu, baina egia eta gezurra bereiztea gero eta zailagoa da. Notizia faltsuak eta zarata dira nagusi albisteen zurrunbilo honetan. Nor kontrolatzen ditu informazio kanal nagusiak, eskuin muturrak eta sektore reakzionarioek zein estrategia darabilte, zer egin dezakegu ezkerreko mugimenduetatik eta administrazio publikotik, mundu hiperglobalizatu honetan gu bezalako herri txiki batek dituen aukera eta arriskuak aztertzen saiatuko gara. Galdera asko daude airean, batzuk behintzat, ekarri ditugu, ongi etorri herria solasaldiaren 3. saiora. Eta gaurkoan gurekin ditugu, berriz ere, luxuzko gonbidatu bi, Ane Urkiri, mutrikuarra, kazetaria, gaur egun Euskal Herriko komunikabide garrantzitsuenetako bateko atal digitaleko arduraduna, naizekoa. Eta beste alde batetik, Jonathan Martinez, bilbotarra, komunikazioan doktorea, eta azken hamarkadan hainbat komunikabideetan, kolaboratzaile moduan aritua. Eskerrik asko, gonbita onartzearren, eta ondo etorri. Eta gaira sartzearren, lehenengo eskatuko dizuet esateko, nondik hitz egingo duzuen, zein harreman duzuen gaiarekin, zer esatera zatozten apur bat? Nahi duzuen ezita? Bai. Lehen da bizi eskerrik asko gonbidatziarren eta plazerra neria, batez ere, hemen Jonathan albuan egotia, gai hontan asko idatzi doana, gure da bidean batez ere, netzat plazer bat. Eta, nik nire ikuspuntu emango dut, kazetari naizen aldetik, kazetaritza ikuspuntutik, nola kazetariok biziteun egoera hau konpromisotik eta baita ere arduratik. Aipatu dezu sarreran, teknologia eta egungo joko zelaia hain bizkor eraldatzen ari den honetan, oso zaila da komunikabideok ere geure sinesgarritasuna irabaztia, baina nahiko noan nire diskursuan nahiko noan bideratu baita ere fake newsan kontu hau, naiz eta ingelesez ezagutzen deun noain eta kontzeptua berri bezala ikusi gure herrian badakigula, fake news hauen aurka edo borrokatu deula urte askoan zier hauen kontra edo hauek gezurtatzeko bide horretan eta nik diskurso hori nahiko noan ekarri gaurkoan ona. Batez ere, azken urtean, gurian egon gehalako artefaktuan memoria ariketa oso potentia egiten, energia asko gaztaude bertan, baina baita ere, esango dugu gure zilborrea behi datu deula baina nolako lana egin doan eginek garak eta segurazki beste edabide alternatibo edo konprometitu batzuk. Eta hor hartzezu pixkat kontzientzia nola garai baten bertsio ofizialak zian oaingo fake newsan edapena egiten zeuenak. Eta hemen apuntaudet, jutxuzatelako Iñaki Egaña historialariaren esaldi bat oso egokisa, gazteleraz esango dut, itzulita enoalako jakinko ondo itzultzen. Pintzesan, para quienes nos recostamos entre el Achurri y el Ebro, esto de las fake news es más viejo que los bisontes moteados en las cuevas de Santi Mamiña. Eta bertan, aipatzen dugu, 2003an estatu batuak Irak bombardatzeko edo erasotzeko erabilitzako aitzaki horiek, Saddam Husseinek basakala arma zuntxipen handiko armak, gero gurian ere oso ezaguna izan zen urrengurtean zela Aznarrek erabilizoan martxoako eiko eraso hori hauteskundeak irabazteko argudio bezala todo ez eta diskurso horretan. Eta honekin lotuta, aipatuta fake newsan historixan, gurian erasotuak izan gehala, edo bentsat ondo goguan dakaula, nahiko nahi ekarri ideia bat, agian orain joko zelai horretan, fake newsak ez dira berriak, aldatu dena agian izan lehike joko zelaia.
Hau da, oain ja fake newsek hartu daue hainbesteko dimentzioa, garai bateko fake newsan sustatzaile horiek ere beldurtuta dozela, lehengo estatuko hori apurtu daitekelako, eta ere bai, Donald Trump eta Elon Musk bezalako personajeen aurka joatea orain bertan gobernu askoi oso erosoa zaielako. Baita ere, adimen artifiziala fake newsan erantzule nagusi izan daitekeen diskurso hori ere nik uste dut hori oso errotuta nahi duela euki, eurak ikusteko gobernu batek zabaltzen duan oro egixe izan leikela adimen artifizialean arriskuan aurrian, eta niri grazia egiten dit, eta agian zuetako batzuk kontura osate, bozento taldiak ipini dugu atal bat fake newsak lantzeko. Orduan, ze garaietan goz, ez? Eta horrekin baita ere, kezkatik hartzen dut, ez dut nahi esan ez da nik arazo potente bat, baina badakaula hor, esperientzia puntu bat, eta badakaula pixkat ikuspuntu kritiko hori lantzeko gaitasuna, esan bezala guain fake newsak beste dimentsio bat hartu dugu, adi bili biharko gea, eta baita ere ikusi fake news hauek noren aurka dijua zen, eta sare sozialen algoritmoak ere zelako min aldeuenein. Zuetako asko igual pasau zatzue, Twitterren sartu, agertze zatzue, orain do, Twitter, oraingo X edo isa. Daka bi pestaina, esango du, zuretzat eta zure jarraitzaileak. Eta zuretzat horretan, zaborra sartzen da, eta asko, niri behintzat agertzezat, eskuin muturreko diskurtzuak eta migratzaileen aurkakoak. Eta iruditzezat oso mina handixa aldeuelaen, ikuspuntu kritiko hori garatu gabe daken horientzat, kasu honetan izan lehikela edozein adintartekuak, agian gazteagoetan mina handixo aldeuelaen, eta ez dela kasualitatea Elon Muskek erostia, eta gobernatu nahi izatea iritzi publiko hori. Eta nire sarririak amaitzeko, keskatik hartzen dutela esaten dut, duela 3 aste Euskadi Irratian elkarrizketatu ziren, kalinkesta bat egin zeuen, esan izan arrakastatxua, baina bakarrak erantzun zuen, eta bakar horrek esan zuen, kontsumitzen duan edabide bakarra dela Gipuzkoa hoi. Ikusita horrek, ze Donostian batez ere, migratzaileen aurkako zenbat mezu zabaldu doan, eta berarentzat konfiantzazko edabide bezala hori ikustia, bai da, gauzak aizkido zenaren seinale, eta horren aurrian, egoera irauli bihar deula, eta badauala gure aldetik, ni pertsonalki, eta baita ere, gure edabidean naizen aldetik naiz gara, eta talde osua sortzen deunean aldetik, informazio zorrotz bat emateko konpromesu hori, historiak oso argi erakutsi diguna, eta artefaktuak berriz ere gogoraratu diguna, eta horri lotzeko konpromesu bat. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapenagatik gogorean nirean. Eta komunikazio arloan lan egiten dugun hori askotan tokatzen zaigu alako hausnarketa ariketa egitea, ezta? Zer egiten dugu, zergatik, zertarako, normalean sartzen gaituzte zaku handi baten eta esate dute hor daude kazetariak. Eta nik bete esate dut ez naizela kazetaria, nolabait ez dakit, ikerlaria izan naiz azken urteotan eta kultura langiletzat jotzen dut nire burua, eta horrek esan nahi du, hanek baino beto ezagutzen duela ogibidea, eta, behintzat, erredazio baten gertatzen dena hori noski. Hala eta guztiz ere, ikuspegi praktikoa, teorikoarekin osatzen da, eta zentzu horretan komunikazio nahiko bitxia da, nahiko paradoxika, ze teoriak plazaratzea praktika bat da. Beraz, gaurkoan saiatuko gara, teoria eta praktikaren bidez nolabait kontzientziak astintzen, alba da, eta, klaro, korapilo nagusiak, ezta? Zeintzuk diren korapilo nagusiak. Azpimarratu beharreko lehen kontua, komunikazioaren eta boterearen arteko harremana. Komunikazioak botere harremanak sortzen ditu, eta era berean, botere harreman horiek komunikazioa baldintzatzen dute. Komunikazioa da kausa eta ondorio, eta hori importantea da azpimarratzea. Eta hemen aipatuko nuke, Marxek eta Engelsek idatzitakoa, hau da, botere materiala daukan klaseak
botere espirituala ere badauka. Eta zer da botere espirituala? Botere simboliko, ardatz diskursiboa, mitoak, narratibak, prentsa, kontakizunak. Las huelgas no valen para nada. Si sales a comprar el pan, te ocupan la casa. Franco creó la seguridad social. El rey Juan Carlos salvó la democracia y el PNV es un excelente gestor. Oiek dira mitoak. Orduan, zertaz ari naiz, klase harremanak, patriarkatuak, kolonialismoa, arrazakeria, zapalkuntza nazionala, hori guztia komunikazioan islatu egiten da. Eta komunikazioa ezinbesteko tresna da, desoreka horiek mantentzeko, sendotzeko, edo kolokan jartzeko. Eta horrek bigarren puntura garamatza, eskuin muturra, kapitalismoaren peso armatua da. Literalki eta metaforikoki. Ze, esan dugu, kapitalak botere materiala daukala, botere espirituala daukala. Horrek esan nahi du, armak eta imprentak. Imprentak, hau da. Kamarak, telebistak, egunkariak, sare sozialak. Zea, armak eta imprentak. Koerzioa eta konbikzioa. Violentzia eta propaganda. Desokupatan arrosa. Hirugarren puntua, metodoak, estrategiak, eta hemen aipatuko nuki ez dakit, agenda setting. Esaten dute gerra kulturala, baina bai, agenda setting, markoak, ezta? Nork erabakitzen du zertaz hitz egiten den esfera publikoan edo debate publikoan, ezta? Hori da agenda setting, eta zer gertatu da azken urteotan eta batez ere azken egunotan Alemanian. Immigrazioaz hitz egin da, behin eta berriz, etengabe, alde edo kontra berdin da. Eta zer gertatu da? Kapitalaren eta ultraeskuinaren markoak sendotu egin dira. Eta badakigu nola, zelako jokoa den, ezta? Eta emaitza ja ezaguna da, eta hauek dira, nire ustez, azpimarratzeko gakoak. Gero hitzen gugula zailago, baina, No, sarrera moduen, hainbat ari mutur, atera dituzue, saiatu gara orain apur bat horretan sartzen. Titular batzu nituen hemen apuntatuta, baina uste dut sobra daudela, porque atera dituzue, kasi, ni baino titular gehiago, beraz zuzenean joko dut apur bat galderetara. Esan duzu hori, boterearen garante, edo boterea sortzeko, eta gero boterea reproduzitzeko, eta komunikabideek jogatzen duten papel hori, baina lehenengo adera bezala, nola aldatu da azken hamarkadan, digamos, komunikazio sistema hori? Hau da, komunikabide tradizionalak, tradizionaltzat hartu ditugunak, hau da, jaiotze eskasi existitzen zirenak. Eta gero sartu direnak, hau da, sare sozialen sarbide horrekin nola gelditu da ekosistema hori, momentu honetan, ze irakurketa egiten duzue? Nik identifikatze sare sozialen gorakada edo bentsat sorkuntza horrek hasiera batean bazirudien izango zala ertzetan edo bazterrean zeuden ahots edo bosgorailuik gabeko horientzat espazio seguru bat edo bentsat horiek saretzeko espazio bat, eta orain marko hori ere jandeu eskuin muturrak interesatzen zakolako, Jonathanek aipatu den bezala, iritzi publikoan gaientzia eta bere agenda markatzia. Eta hor lehen aipatu dut, algoritmoak hasiera batean agian sare sozialak esango dugu inozenteago zirela, baina, klaro. Ikusitxo horren indarra eta horrekin zer aldanein, betiko boteretsuek eurentzat hartzen dugu eta horrekin aldatzen dugu joko zelaia. Hau segurazki ere pasauko zen, telebista sartu zanean, eta horre hondia, teknologiaren garapenarekin, beste aro garrantzitsu batzuk ere, komunikazioan ito edo ituak izan dianak. Eta honen aurrian, dagoena, edo ez tekitxe erronka bezala ipini, baina guretzat ere sare sozialak izan zian informatzeko tresna. Gure informazioa jasotzeko baliabide bat ere izan zen, eta orain hor ere tentu zibili behar geha, fake newsan sustatzaile nagusia izan daitekelako sare sozial hori. Eta bertan leku irabaztia
eta ikusten goz azken urtietan, nolako zaila dan algoritmo horri men egitea eta benetan espazio bat hartzia, eta nik uste hor Elon Muskek erosi zuanetik agerian geratu dela, agertzen zatzu edo algoritmoak saritzen doan diskurtso hori egiten badezu edo boteretsu horiei komeni zaien diskurtso bat egiten badezu. Eta nik uste dut hori dela bai, pixka bat gurpil, bukaerarik gabeko gurpil bat YouTuberan kasu izan lehike edo, baina Instagramer edo influencerrak deritzotenak, ez horrek bizitetatik bizitia. Horrek ikusten baldin badeu, diskurtso batek bizitak ematen duela, edo egoera jakin batek, edo diskurtso batek bizitak ematen duela, bizita irabazteko diskurtso hori gaienduko da, eta zuri agertuko zatzu algoritmotan beti hori. Eta horren aurrian gudakauna da, nik uste komunitatea indartzia, baita ere, eta egon da, ez da bai da, zela Elon Musken isa horretatik Blue Skyra joatea, eta hori hola egin behar den, edo borrokan jarraitu behar den sare sozial horretan, edo espazio hori utzi zoik eskuimuturari bere garapena egiten, edo hor borrokatu zerbaitetan, eta nik uste dut hor komunikik edabide asko geuki deula barne gatazka bat, konklusio argirik gabekoa, esaten temezela joko zelai asko daualako aldatzen, hasiera baten ematezan Blue Sky izango zela isa berria, baina ikusten duzu bestuala funtzionatzen, eta gero etortzen dira beste pentsamendu batzuk baila. Atzen baixeu, eskuimuturari isan garatzen zer egongo ete da, eta hor behintzat borrokan jarraitze horrekin, zerbait egin dezakezu, eta hori aldatu da guztiz joko zelaia, jendearen kontsumo ohiturak ere aldatu egin dira. Gaztiaek orain edabide baten URL-a oso gitxi dake, WhatsApp, Telegram edo Instagramen agertzen zakuen bideo horietatik elikatzen dugu euren jakintza edo jakindurarako gozea, esan dezagun. Eta gero baita ere horrek dia arriskutsuak, ze minutu bateko bideoak izan daitezke, minutu horretan agian ageriko gezurrik ez da agertuko, baina baita ere testuinguru falta bat. Eta hori da borrokatu behar dana, ezin dixeu ere esan gezurra dagoela konsumitzen, baina bai tentuz ikusteko, eta horrek testuinguru gabe eragin aldeu fake news edo egia ez den diskurso bat, eta gogoan dakat agian Palestinaren konfliktua minutu baten. Pintzei zuen ereduan, agian gezurrik ez du bezate, baina astutzen dugu historia zati handi bat, eta orduan hor jendia posizionatzen da, eta horrek arriskuak eragin dezake. Horregatik guk komunikabideek eradakau erronka handi bat, gazte hoien gana modu didaktiko baten iristeko ezin deuna dain da, eske gazteek ez dugu irakurtzen eta hor parau. Hor, kuriosu da, zelan hasieran eman zena zen, sare sozialekin edo bintzat nire politizazio sasoian iritsi ziren, digamos, sare sozialak, eta momentuan baziren askatasunaren simbolo bat, lehen estatuen menpe, inkluso zeuden komunikabideak edo enpresa handien menpe, eta zen, jazta, nik orain mezu batekin egin dezaket iraultza. Eta hori derrente nola, kasi bueltan etortzen den, eta den, mesedez, estatu kontrolatu desatela hau, bestelan, etorriko da iraultza bat, baina ez precisamente nik daitu dana. Etorriko da involuzio bat, eta hostia, hori, nik ez da izin momentutan eman zen hori. Nola eman zen hori. Hasieran nik uste duen konfiantzazko eremu bat. Igual geure inozentziatik, baina nik uste ikusi deuela boteretsuek askarro dijuaz, gu baino, beti, eta ikusi deue hor negozio eredu bat, eta euren bizitza gobetzeko, eta euren diskurtsua gaientzeko negozio eredu bat, eta kutxinaka gehitxinaka algoritmo eta trikimailuekin, sare horietan gaietzen den diskurtsua da eskuin muturrekoa, eta da beste adibide bat baita ere, nola eskuinak hartzen doan, bere gain hartzen doan, eskerreko eremu eta
eta diskurso batzuk, ez? Ayuso libertad, askatasuna esatia koronavirus garaian, eta da beste adibide bat hau ere. Orduan, hortik apura tiratuta, orain, ze estrategia jarraitu arautu gabeko espazio guzti horrekin? Porque beti da, ez? Arautu behar dira, ez? Adierazpen askatasunaren kontra doa, ze terreno dago hor, porque lehen, ni behintzat, nire diskurtso propio izan zen, gu ginen libresaleenak, eta orain gara arautzaileenak. Orduan, nos adelantan por la derecha, eskerreko hitzekin, horri nola eman buelta momentu honetan, administrazio publikoak zer, komunitateak zer? Alfabetizazio digitala esan gut, baina gogoratzen duzu zer gertatu zen Egipton 2011an. Hosni Mubaraken erregimenaren kontrako matxina da, irautza ez dakiz zer, manifestazio erraldoiak, Kairon, istilu handiak, zarata handia. Zein izan zen Mubaraken erantzuna? Hasieratik, Facebook eta Twitter moztu zituen, eta gero internet blokeatu zen. Eta ondorioak, manifestariek ezin zuten elkarrekin komunikatu, ezin zituzten deialdiak plazaratu, eta batez ere ezin zituzten haien argazkiak eta bideoak zabaldu. Eta hor dago gakoa. Ze gertatu zen, garai hortan, mundu guztia, iaia herritar bakoitza, kazetari amateur bihurtu zen. Telefonoa patrikan, argazki bat hemen, bideo batan, eta zabaldu. Eta, klaro, Egipton interneten zabaldu ziren oso irudi gogorrak. Eta Mubarakek esan zuen baino, hau ezin da hartu. Gero, Egiptoren iraultzaren ondoren, Madrilgo haserretuen kanpalia sortu zen, eta mugimendu hori interneten jaio zen. Facebookeko talde baten hasi ziren ez dakit atxikimenduak biltzen, mundu guztiek ulertu zuen zerbait aldatzen ari zela eta botere zaharrek interneten potentziala deskubritu zuen hor dagoakoa. Eta guk, teknobaikorrak, peto-petoak, pentsatu genuen internetek komunikazioaren demokratizazioa ekarriko zuela, eta utopia digitalea heltzea hartzegoela, eta hori ezurra galanta da. Botere hori ezen gurea, ez da inoiz gurea esan, estatu batuetako enpresa teknologiko handien botere izan da, alegia. Twitter, Facebook, Amazon, ez dakit nor. Orduan, klaro, nola, edo zein izan behar den erantzuna, ez da? Nik uste dut, hasteko, kapital berri hori guk geuk elikatu dugu, gure datuekin, gure arretaekin, gure denborarekin, eta gure doako lanarekin. Eta hori importantea da. Eta, sentsazioa dauka, imprenta digital handi bat eraiki dugula, eta orain, benetako jabeek, tresna hori gure kontra erabiltzen dutela. Eta, esaten hori da, produktu bat doainik baldin bada, zeuza da produktua, baina hori ez da zuzena. Euskal langile, igual. Ez gu ez gara produktua, gu gara soldatarik gabeko langileria. Eta informazioaren plusbalioa sortzen dugu. Zertarako erabiltzen dute plusbalio hori? Gure pentsaera aldatzeko eta gure portaera moldatzeko. Hau da. Eta orduan, 2018an izan zen, bai. 2018an jakin genuen Facebookek gure datuak lapurtu zituela Cambridge Analyticaren bidez, zertarako. Donald Trumpen kanpaina sustatzeko Estatu Batuetan. Macriren kanpaina sustatzeko Argentinan. Brexiten aldeko kanpaina sustatzeko Erresuma Batuan. Orduan, bapatean, ulertu genuen enpresa horiek zirela neutralak, eta nolabait, ez dago utopia digitalik, edo hori ez dago utopia digitala. Horiek, demokrazia suntsitzeko tresna apartak dira. Eta orduan, inoiz baino beharrezkoa da alfabetizazio digitala bultzatzea, baina ez bakarrik ikastetxetan, baita helduontzat ere, batez ere helduontzat, bestela jai daukau. Hor, sare sozialetaz hitz egiten dugu, niri, galdetuko dizuet, ez zegoen galderetan, baina pasatzen zait gurasoekin, egiten badute horrela mugikorrean eskerrerut, hor agertzen diren albisteak,
Zen dut, hori non didatoz albiste horrek? Osa, mugikorreko albisteak. Osa, nun ikusi duzu, osa, hori nun entzun duzu. Eta erantzutea 50 urtetik, 60 urtetik gorako jenteak erantzun dizu, hori mugikorrean irakurri dut. Animia, mugikorrean, non, osa, Twitterren, Facebooken, ez, mugikorrak dakar, ja. Osa, eta horrek, karo, emoten dio, como, porque ni behintzat inguruan, badukate, como deskonfiantza bat zareekiko, porque kontu bat egin behar duzu, eta ez tegizer, baina, karo, mugikur bat mundu guztiak dauka, adin horretatik gora, sarbidea izan dute, mundu horretara, batzuk ume zaroan izan duzuten, eta beste batzuk 50 urterekin, porque mundu guztuari batera iritsi zitzaion. Hor zer dago? Badakizu? Hori da uste Googleena, ez? Bizango da. Googleena, Applek ere baduka, ez? Hori da, nik ulertuta dakatena arabera, bere zure gustoen edo zure bizilekuan araberako albisteak eskaintzen deu. Hor lekua zeinek egiten doan eta ze edabidei emateion leku hori Googleek erabakitzeu. Egisa da, dala, oain bertan tresna potenteena. Edabideetara bideratzen doan tresnarik oso gutxi hitz egiten da, baina potenteena. Google Discover deitzen da hori. Eta da Googleen tresna bat, Googleen algoritmoak esaten deu, eta hor edabideok, edo, bai, Googleek hartzen gaitu como zerbaiten aditu izango bazinan bezala. Naiz aldeu hartu Euskal Herria edo behintzat titularrean basko zipintzen bazu. Pintzeu, hortan zehala aditu eta hor entitate bat ematen dizu, eta beste kasu askotan egongo dira, hori edabide txikiagoak, agian beste alor batean asko idazten duenak, eta horretan Googleek entidade bezala hartzen doanean, eta hor du arriskua, ez? Googleek zer hartzen doan entitate, eta zer nahi doan entitate izatea gizartearekiko. Bai. Nik uste beste tresna arriskutsu bat, eta, bueno, arriskutsua. Ez dakit arriskutsua dan, baina bai da Jonathanek gako bat eman deu. Twitter guk elikatu deu, monstrua guk elikatu deu. Eta oain hori gabe bizitzea edabide askorentzat oso zaila da. Egia da, isatik, gero eta jende gutxiago bideratzen dela edabideetara, hori datua badakau, beti ere, por defecto hartezatzulako, sugerentzia, zure gustuan arabera, aunque ondo dakixan, nik pentsadet ondo dakixala, ni zein nahien, baina eri esate dizut, eskuimuturreko mezuak aldatzen zatela. Orduan da, nik usteet, iritzi publiko hori aldatzeko tresna bat, eta niri oso gitxea hartzen zat, nire edabideko albisteak sugerentziaz. Eta hori zerbait egatik da. Eta, orain azken aldean, esaten ari gara, askotan, ezkerra ez dela asmatzen ari mundu honetan, gero bai, beti da, ze posiziotatik jokatzen duzun ere, igual, kontutan izan behar dela, baina, hori horrela dela aurre ikusita, edo esan da, erronka nagusiak momentu honetan, hezkuntza digitala esan duzu, baina, adibidez, edabideentzako eta, nondi datoz? Komunitatean dago erronka, administrazio publikoaren esku hartzean dago gakoa. Nik uste komunitatea indartzean dagoela gakoa, horregatik gero eta edabide gehiago euren, bintzat izen emateko aukera dake, arpidetzez gain erregistroa euki, eta orain indarra hartzen doz ere bai newsletterak eta harreman zuzena, sare sozialetan hor galdu eginda. Harreman zuzen hori, eta gero baita ere nik uste dut, administrazio publikoarekin borroka egite oso zaila da egunotan, badakigulakoa, eta beste, sakasun titularretan aipatuta, diru laguntzen asuntua. Administrazioak beti ere zeintzuk laguntzen doan ekonomikoki gehiago, eta horrek, erlazio zuzena daka administrazio publikoak zer nahi doan eta zer ez doan nahi, eta egisa da hor ere Euskal Herriko gizartea eta orain bertan ezker abertzaleak hartu doan indarrakin orain dela momentua zerbait eragiteko behintzat, eta uste dugu hor, garai honean edo paroan egon gaitezkela orain arte zapalduak egon gehan komunikabidok, edo behintzat baztertuak egon garenok.
baina egisa da horretan leku egitea eta administrazio publikoarekin fidatzeak ere badaka bere albo kalteak. Orduan nik uste dut independentzia horretan indartu egin behar diala komunikabideak eta indarra jarri alfabetizazio digitalian edo behintzat hezkuntzan. Hezkuntzan guztio jakitzeko, jarrera kritiko bat eukitzeko irakurri edo entzuten ditugun albiste horietan, zuk esan ezuna, nun irakurri dezu, ze edabide da, edabide horren, ez historia, baina bai, testu inguru bat, garrantzitsu iruditzezat. Hor uste dut, gai honekin, Ekuadorren ustot Korrea izan zela ez, komunikabideen lege bat jarri zuena, eta zen apur bat, buruz nabil, baina eren bat komunikabide, digamos, komunitarioak, eren bat publikoak edo, estatuaren menpekoak, eta eren bat eremu pribatuari. Claro, eman zioten zurra bat, desde, giza eskubideen kontrako eraso bat izango balitz bezala. Orduan, claro, galdera bat dago mai gainean, ezta, esan duzu, administrazio publikoak komunikabideak kontrolatu behar ditu. Nik uste dut erantzuna nahiko erraza da, hori jada gertatzen da, hau da, diru laguntza banatzen den bakoitzean, lizentziak banatzen diren bakoitzean adibidez, nolabait, publizitatea parlamentuetan arautzen da, eta gero, noski, administrazioek iragarkia jartzen dituzte telebistetan, irratietan, egunkaretan, eta horrela bultzatzen dituzte erosoak diren edabideak eta besteak baztertuz, ezta? Orduan, nolabait esan da, bai, edabideak administrazio publikoen kontrolpean daude, baina izatez administrazioak komunikabideen kapitalaren menpe daude, hau da. Hori da, eta nork irabazten du sistema honekin? Kapitala, logika noski, eta nik uste dut komunikabideak nolabait, estatua parailoen tresna ideologikoa bihurtzen dira. Argentina, zer gertatu zen, 2009an, Ley de Servicios de Comunicación Audiovisual, hor sortu zen hiruerenen lege. Hau da, espektro radioelektrikoa hiru zati berdinetan banatu behar da. Zati bat edabide publikoentzat, beste zati bat edabide pribatuentzat, eta beste zati bat edabide komunitarioentzat. Elkarteak, fundazioak, ez dakiz zer. Gero, arrakasta handia lortu zuen ideiak, Unidas Podemos zerbait aurkeztu zen kongresu edo Espainiako kongresuan. Gero Gustavo Petrok okerezpan abil proposatu zuen 3 erenen finantziaketa. Claro, gauza bat da, paperean edo teorian, eta gero, realitatea, oztopoak agertzen dira, ezta? Eta, gaur, Larrazonek esan du matar al mensajero, hori da. Claro, edabideen demokratizazioa eskatzen baldin baduzu, kapitala, hau da, botere ekonomikoek, zure aurka. Hori jakin badakigu. Eta gainera, egingo dute hori, prentsa askatasunaren izenean. Eta Leninek esan zuen, aberatsak askatasuna aipatzen dutenean, aberatzen askatasuna zari dira. Eta Rafael Correak, Rafa Correak Ana Pastorri esan zion. Desde que se inventó la imprenta, la libertad de prensa es la voluntad del dueño de la imprenta. Bueno, Argentinan imprentaren jabea Clarín taldea da, eta Clarín taldea pixkat aserre zegoen proposamenarekin, eta epaitegietan geldiarazi zuen legea, gero Macri, Cambridge Analyticaren Cambridge Analyticari esker esango nuke, boterera iritsi zen, eta artikulu kaltegarriagoak indargabetu zituen, hau da, ezer. Eta egia da, gero, Alberto Fernándezek izan zuela, legea hasieratik izan zela porrota handia. Zergaitik, edabide komunitarioek ezin zutelako lehiatu, baldintza berdinetan enpresa handien kontra, hau da, kapitalismopean eta barkatu maksimalismo ez dago prentsa askatasunik. Ados. Bale, apur bat, modu globalean, oso orokorrean aritu gara, eta orain apur bat Euskal Herrira ekarrita, hemengo ekosistema mediatikora,
zein da une honetan Euskal Herriko ekosistema mediatikoa? Nik sekula ez dut entzun beti ez, hemen Bocentok markatzen du pila bat, edo ETBek, ez da gizert, tal. Espainian edo esaten dute ez, oraindik prentsa idatziak markatzen du agenda eta gero sartzen da telebista. Ez dakit, honen inguruan, Euskal Herrian nola dago ekosistema eta nork dauka apur bat agintea edo nork agintzen du hemen agenda? Nik uste esango dut, gobernuarekiko posizionamendua dakenak eta aipatu diru laguntza horiek jasotzen duenak. Eta hor doz filtrazioak eta dena delakoa norena juten dan. Eta hemen ere bai, agian gitxiago hitz egiten da, baina futbol taldeek ere euren agenda propioa ja markatu dugu, edabideak alperik doz, eta azken astetan ikusti dugu, Atletikek ere beak ere markatu nahi izan duela agenda, eta horre ere iritzi publikoa baldintzatu, edo behintzat gaizkiak eta honan arteko banaketa bat eman. Eta nik uste dut handio dela agenda bere horretan gobernuak markatzen du. Gobernuak esaten du, zertaz hitz egin behar den eta zertaz ez. Eta horregatik kazetaritza konprometituaren erronka da zorrotz begiratzea agenda horri eta bakoitzak bere agenda propixu eukitzia. Ze baldin basoz gobernuaren menpe edo gobernuaren agendaren menpe ez ginen enteratuko duela astebete ertzainak kolpatu zuela kolonbiar bat, gaur atea da bigen zupiri arrazoiak ematen, baina tardatu dugu 2 aste o 10 egun arrazoiak ematen. Inigo Kabakasen horretan balimakazu gobernuan agenda, sekula ez enteratuko, edo enteratuko zea, istilu baten ostean hil zela. Orduan, ni sinistutan hori gobernuak markatzen doala edabideen agenda eta gobernua badaki ze edabideri eman agenda horretan gaientzeko. Eta aipatu duzu Bocento, deia ere esango nuke, eta baita ETB ere. ETBek bere albistegietan markatzen dugu, esango dugu zeintzuk dian gai garrantzitsuak eta zeinetan arreta gehiago jarri. Adibidez, Alemaniako hauteskundetan edo Estatu Batuetako hauteskundetan sekulako jarraipena egin da, edo Kataluniakoan ere duela urte batzuk sekulako jarraipena egin zen. Eno izaten ez da nik egin behar, baina askotan nahita egiten da hori beste gauza batzuk eskutatzeko. Horri ginadoz, agendarekin eta? Nahiko ondo bai. Gero hor, zalantza, EAZ puntutaraino, eta sartuko gara, eta lurreratzera joan izte, igual barrido elebau eta burra. Eta gero apuntetxo bat, korritxu zatena, eta Jonathanek idatzi duela aste batzuk lehen filtradaren kasua. Ez da kasualitatea, Kataluniako espazioetan salatu dianean infiltrazioak, eta hemen, Ezkerra Abertzaleak ere jasan izan duanean agian atzerago, orain derrepente, duela urte batzuk Katalunian dabiz mugitzen, dokumentalak egiten, ez dakize, derrepente pelikula bateatzia, pelikula honek goia saria exaeku irabaztia, eta hori ere nik uste dut badala agenda markatzeko tresna bat. Hau da ez dala bakarrik edabidetan, baizik eta kulturan ere bai. Nik hor, zalantza bezala eta estrategia bezala, zalantza sortzen zait, ea gobernuak markatzen du. Orduan, nahikoa izango litzateke hemen adibidez, gutxi gora bera, Espainian oso kontra ez dagoen gobernu bat, ez estuko balitz, eta ezker independentismoa lortuko balitu Hego Euskal Herriko behintzat gobernuak, nahikoa izango litzateke, hau da, ETBren kontrola modu batera izan da, horrekin nahiko, diru laguntza zu kontrolatzen dituzu modu batera, gero, todo en un gran interkomilla hau, gai zara agenda markatzeko, edo badago agenda bat gainetik pasatuko zaizuna beste bide batzuetatik, hori badukazu, eta gero botako zaituena gobernutik. Zeintzu dira hor estrategiak ezker independentismotik jarraitu beharrekoak zentzu horretan, edo zein pixu izan dezake, zure gaitasun edo politikoak eta bestelakoik. Igual hor ez naiz lusatuko, baina Jule Goikoetxearen azken liburua irakurtzen ari naiz eta berak dio, teismo oro botere egituratua da.
Kapitala, telebista, horiek dira botere egituratuak, eta hortaz gu botere egituratuak behar ditugu. Hau da, hori egin borobila da, egitura propioak behar ditugu. Osea, ETB-en aritzea ondo, unibertsitatean aritzea ondo, baina egitura propioak behar ditugu eta ez bakarrik komunikazio arloan. Egitura propioak behar ditugu, kulturan, hezkuntzan, municipalismoan, sindikalismoan, eta hori da dana. Ez dago errezeta magikorik. Ados. Bale. Eta erronka, errezetak ez, baina erronka nagusiak, herri bezala komunitatea aipatu da, komunitatearen garrantzia, baditugu komunikabide propio batzuk, modu nahiko komunitarioan sostengatzen direnak, eta indarrera aldi batzuk ere egin ditugu komunitarioki zentzu horretan. Bai, baina beti zapaltzen zaituen baten bat. Eta etortzen zakaina, Inigo Kabakasen kasu bat, azela probak eukitxe ere, azkenean epaiketa batea jutezea, eta zela bastarak nahazten dizun. Orduan, bai, erronka nagusia da, eta nik uste Euskal Herrian badakigula horretan saretzea, komunitate egitea, militantzia, baina horrekin ez guaz, Jonathanek esan dugu. Bihar dugu egitura batzuk, jasartzen deuenan horrei aurre egiteko. Hor kapitala sartzen da bai, arazo ekonomikoak edo ekonomikoki ahulenak izateak ere ez deu laguntzen, eta are gutxiago esan dakoa diru laguntzen dinamika horietan. Naiz eta orain eduki teknologia garapenari esker, datu errealak, bizitenak edo zu nun kokatzezean, oraindik ere ziesan inguruko neurketak egiten dira, marka gaientzen da, marka gaientzeko bide batzuk gehiago ordaintzen dugu beste batzu baino, eta orduan beti irabazle ateako dira. Orduan uste dut, gure txikitasunetik beti bezala militatzen eta komunitate egiten jarraitu behar deula, baina enoan nahiko erromantizatu beste ere, kasetaritza lana militante izatia dela, ez da horrela, o esan izan beharko behintzat. Horrek ez dakalako etorkizunik. Horrek eukikeu garapen bat, baina ezin zea militante izatez zoik mundua eraldatu. Beraz nik uste dut, Jonathanek esan bezala, egitura propioa bihar ditugu, kalean eragin, erakunde sindikatuen bitartez hezkuntza edo jarrera kritiko bat garatu eta herria egin. Oso ondo. Zerbait utzi baduzue, esan gabe, bota lasai, baina bestelan azkenengo ariketatxo batekin izteko. Ariketa da, nola irudikatzen duzue apur bat etorkizuna, 10 urte barru, joan gabe holan utopia oso ezinezko batera, eta apur bat dituzuen indikadoreekin, baina etorkizun desiragarri bat irudikatuz, 10 urte barru, zelan irudikatzen duzue Euskal Herriko eta mundu mailako ekosistema mediatiko eta egoera hau? Utopiak eta distopiak, ez da? Distopia errealitatea daia da, eta batzutan itxaropena galtzeko moduko, eta nik ere ekarri ditut titular batzuk, ez da? Igual, etorkizuna ez dugu ikusten, Catalanez. La mitad de los policías y militares del Estado son votantes de la extrema dreta. Zizen arabera, Estatu Espainiarran polizien eguneko 47 ultraeskuineko alderdiei botoen ematen die. Kapitalismoaren beso armatua, literalki. 3 familias son propietarias de la mitad de los diarios conservadores en España. Gutxiengo baten, botere material zein espiritual. No hay día que Ferreras no hable 6 veces con Florentino Pérez, dio Iñaki Gabilondo. Botere ekonomikoaren eta prentsaren arteko harreman estua. Amber Capital, accionista mayoritario de Prisa, irrumpe la empresa militar Indra 2 meses después de que Sánchez anuncie el primer envío de armas a Ucrania. Ez dago zer esanik. Beraz, pesimista izateko arrazoi asko daude, baina ez dut porrotaren apologia egingo. Gaina, behinta berriz errepikatzen ditu Angela Davisen hitzak, itxaropena disiplina bat da, eta, nik disiplinatua izango naiz gaur. Eta batzuetan eskatzen digute errealismoa, ez da?
nola da, Margaret Thatcherrek esan zuena, bueno, Tina, there's no alternative, alternatibarik ez, errealismoaren diktatura, eta Mark Fisherrek esan zuen moduan errealismoa oztopo handia izan daiteke mundu berri bat imaginatzean, ezta? Beraz, bueno, jakin badakigu, albiste faltsuak mundua mugitzen dutela, badakigu adimen artifiziala eta nolabait big dataren gestioa, erronka handiak direla, baina esan bezala herri honek bere tresna propioak ditu eta hasi gara ere itxaropen propioak eraikitzen, ezta? Nik horri gehituko nion, askotan ez dakit gehan bezalakoak gehalako, baina ambizioai ere ez dixeula aurre egiten, eta bai izan behar geha ambiziotsuak. Pesimista izateko arrazoi asko doz, baina azken urtietan ikusi dugu gurian ere badakaula zer irabazi. Nahiko nahan imaginatu, hemendik 10 urtea, komunikazioen lege berri bat onartzia, dena bidezkoago egitea, ze bai uste detena da, aipatu dugu ez, kontrola eta ez kontrola, baina edabidean hitzek edo pentsamenduan hitzek bai osatu leikela, danak ere orekan egon da, gizarte hobeago bat eta horrek markatuko zuan orduan. Nahiko nahan pentsau iritsiko gehala horretara, baina gero ere pentsatzet, eta Jonatanek aipatu dugu izen bat, Ferreras ematen da, Estatu Espainiolian behintzat, oain dela iroltzaileena, eta esan bezala Florentino Perezen lagun mina da, eta horre bai kontrolatzen doala agenda. Eta agenda kontrolatzen dugu, enpresario handi baten laguna dalako, eta hoietan, gure leku irabazi arte, iruditzezat kostatuko sakula bidea etxia, baina gisa da, badakigula bidea egiten, eta hori, eskatuko nion herri honi pixkat ambizio pixka bat, ez? Ikusi da, gizartean badozela optimistak izateko arrazoiak, mugimendua badabilela, askotan esaten da gaztiak ez diala mugitzen, baina ikusten da, badozela letxo batzuk, hemen ere ikusten da, sindikatuetan, eragileetan, herrixetan, hortik hasi bihar da, eta nik uste dut, izan leikela mendik 10 urtea, errealitate oparoago bat eskerrarentzat. Espero dut, oain ikusten goz, Europan eta munduan zer gertatzen den, baina hori ere ez da kasualitatea, ez Donald Trumpek zergatik irabazi duan eta denok buruak burura eramatea, pixkat ere irutzezat demagogia badala, ez? Eta horri aurrein beharko iseu denok batea. Oso, horrekin itxiko dugu, gero bukaerarako kanta bat egin batzutan, kanta bat sartzen dugu gero grabazioaren bukaeran, eta ez da egit, proposamenik, lan? Bai, aipatu deten, da hasieran bota deten diskurso amaigabe horretan aipatu detez, fake newsak ez diala berriak, eta sasoi baten fake newsan sustatzaile bertsio ofizialak ziala, eta hola azken orduetan pentsatzen etorri zat burura tortura non nahi berritxarraken kanta, bertan aipatzen dalako bertsio ofizialak ematen zituztenek zirela torturatzaile nagusiak, orduan, irutzezat esaldi hori ere kontutan hartzekoa badala, ez? Nondik gatozen jakitzeko, eta orain zerri aurre egin behar diegun kontuan hartzeko. Bale, horrekin bukatuko dugu. Eskerrik asko bioi, baita Iratzar gunera gerturatu zareten guztioi ere, Hurrengo hilabetean, beste zita bat, indarkeria matxistaz jardungo dugu, Maite Barreina eta Helene Lopetegirekin, martxoaren 26an, arratsaldeko 6:30etan, hemen Bilboko Iratzar gunean. Laster arte eta txalo bero bat, gaurko gonbidatuei.